Apa Joseba, David naiz, Danako jatetxeko nagusia, hemen Irunen gaude, eta joan hor platoan egon ginen pintxo batzuk grabatzen, eta orain erakutsiko dizuet gure etxean ze nolako lanak egiten ditugu. Egia esan da elektrizista naiz, baina txikitatik soziedadean beti nagon sartuta, eta Koldo Salinas animatu zidan lasartera jutea, zegoela gizon batan jatetxe bat zuela eta ondo zela gauzak egiten, eta gizon hori Martin zen, ez? Nire lehendabiziko sukaldeko nagusiak izan ziren Davide Jorge eta Andoni Luis Aduriz, eta gero ja 2000-tik aurrea ja nire kabuz jarri nintzen, eta azkenian nire emaztearekin Danako sortu genuen, 15 urte egingo du ireki genula Danako. Pintxoen inguru gabil, pintxoen menu degustazio bat dakagu, jende oso gustora hartzen dula. Dastatzen dutenean, flipatzen dute, jaten dituzte 7 pintxo desberdin eta osagai pila desberdin. Baita dakagu eguneko menua eta astebukarako menua. Azkeneko urte hauetan nahiko sari lortu ditugu. 2019an Euskal Herriko pintxo txapelketa lortu genuen. Gero baita talento gastroko pintxoetan eman digute saria Gipuzkoako barra hoberena, eta orain dela gutxi baita 2 sari lortu ditugu, Gipuzkoako pintxo txapelketa, eta gero Eibarren antolatzen den bakaioari buruz, eta baita irabazi dugu, suerte eduki dugu, oso pozik gaude. Eta orain pasako gera, hemen Danakon ezagunetako den pintxo bat, Aitona pintxoa, sari asko eduki dituena, oso oroimen politak dituela niretzat, eta etortzen dena Danakora ezin da jun Aitona pintxoa probatu bat. Aitonaren pintxoa nire aitonari dedikatua dago, dedikatua baino gehiago da nire aitonaren niretzat ditudan oroitzapen guztiak, ez? Lehendabiziko gauza da nire aitona Irunen, Renfen lan egiten zuen, eta trenei karboia erortzen ziren. Bera poltsikotan joten zen gordetzen eta etxea iristeakoan kaja batzutan gordetzen zituen. Kaja horiek eramaten zituen Errioxara eta iraian piperrak erretzen dira. Orduan, karboi hori erabiltzen zuen piperrak erretzeko. Piperraren osagaiak. Kutxa horiek nola sartzen zituen karboia pixkate imitatzeko, egin duguna izan da teja krujiente hauek biekin pintxo bat osatzen dugula. Pasta guantukin egindakoak. Gero, berari asko gustatzen zitzaion ospina, orduan egin duguna da txitxarroa gatzetan ordu bat sartzen dugu, garbitu ondo lehortu eta eskabetxe batean sartzen dugu. Eta hor prestatuta uzten dugu ja pintxo bat montatzeko. Eskabetxeko horretako barazkiekin maionesa bat moldatzen dugu. Gero, Errioxan, baratzeteatik juten zenean, melokotoi aurkitzen zituen lurretatik eta deno, hartu egiten zituen, eta etxea iristean egiten genuen mermelada bat. Eta gero, nire oroitzapen handiena Errioxakoa zen txuletillak egiten genituenan Sarmientoarekin. Orduan, Sarmientoarekin hauts bat egiten dugu, eta gero, kehetu egiten dugu pixkat pintxoa momentuan. Baina, Sarmientoiek jateko modu bat bilatu nahi genuen. Orduan, egin duguna da Sarmiento hauek parrillan erre egin ditugu, eta gero sartzen ditugu olio batean. Usten ditugu enbasatuak hilabete bat, eta olio hori Sarmientoren zapore guztia hartzen du. Eta azkenekoa pintxoa, hauntzazko gaztamus bat egin dugu, pintxoa pixkat heltzeko. Eta bakarrik gelditzen zaigu pintxoa montatzea. Hauntzazko gaztamusa erdian jarri, gero Sarmientozko hautsa sartuko diogu, pare bat tejak hartu ditugu, eskabetxezko maionesa, gero, alde batean, pikiozko piper puska bat jarriko dugu, eta beste aldean, melokotoi. Eta gero, txitxarro bat. Eta orain, egingo duguna da gure kutxa itxi. Gaztan heldu, maionesa pizkat gehiago jarriko diogu txontxorrean, eta orain gure loreak, eta azken ikutua, Sarmientozko hautsa hartuko dugu, sartzen dugu hemen, kopra prestatuko dugu, eta orain gure pintxoa desagertu egiten da. Bueno, Joseba, eta hemen eskaintzen dizuegu gure pintxo Aitona, Danako jatetxetik, Irundik, nahi duzutenean etorri dastatzera, eta eskerrik asko, eta beste bat arte. Agur!